Gaurkoan beste gai filosofiko bat izango dugu hizpide mahai gainean, mediokridadea eta agian 21. mendeko gaitz bihurtu zaigun mediokridadea. Egunon, arratsaldeon edo gabon, grupeto zaleok, entzuleok, hemen gaituzue beste bideo batez, beste aste batez, gaurkoan fideltasunez, aurreko astean utxe egin zigun Mikele, baina gaurkoan hemen dugu, arratsaldeon Mikel, edo egunon, bestela. Bueno, egunon kasu hontan, Ander, bai, aspaldiko partez, gogoa badet, kanbio txip honekin, bideo edo podcast erakargarri hau sortziteun da, venga, goazen hastea. Bai, eta zuzenean, Mikeli komentatzen nion, oain bizitzen ari garen situazio hontan eta lehenago bizi izan ditugun krisietan, tendentzia beti dela ez, politikoen kulpa, bizilagunaren kulpa, ez dakit zeinen kulpa dek hau dena, eta lehenbailen soluzionatzen duten, eta horren aurrean, errefleksio txiki bat egiten ari ginen, ea beti kulpa besteena ote den, edo benetan gugaren, benetan saiatzen ezkarenak, pixka bat mediokridade hortan erori garenak, trampa hortan, eta ea gaur egun, hori agian 21. mendeko gaitz bihurtu ote zaigun, pixka bat eztabaidatzen ari ginen, ez da, Mikel? Bai, zuk esaten zuen bezala, kulpa bestei botatzea, enbidiakin batea deporte nazionala gaur egun, bai Espainin da bai gure kasun Euskal Herrin, eta, urrutia jonga gaur ikusiko dugu, gaur nola alarma egoeran sartuko gehan berriz eta oiei di esaten, da, horren ari da etorriko ja hainbat eta hainbat kritika, eta hor ikusiko dugu, jendeak ere ingola ariketa bat, nun bere buruai kulpa bota aurretik bestei botatzen hasiko den, eta beti bezala gora begira jarriko ja, politikari eta bestelako kulpa botaz. Horresan, bai. Batek ez duela besteak entzen, noski iruditzen bazaigu gauza gaizkiari direla egiten, eta, desastre batzu direla, nola baita esatera, protestatu egin beharra dagoela, baino Mikelek orain zioen bezala askotan gure buruak, gure akzioak zuzenak ez direnean ere besteenak protestatzen aritzen garela. Bai, eta azkenen politikoak dia gizartean reflejo bat, eta ez dira nik uste gu baino askoz ere okerraok daukadena, gu baino botere gehiago, baino gero azkenean ingolukete guk poderean egongo babina genuen gauza bera. Azkenen, guk ere hainbatan kasartzei deite du COVID-an asunton adibidez, eta, politikarik eskala handi eta aurrera goaz, ez? Oida, eta bereik dira erabakik hartu dituztenak, eta orduan, responsabilidade daukate, eta kritikak eta gehiago jasotzen dituzte, alde hortatik, baina, responsabilidade gehiago dakatelako ez gu baino okerrago dielako. Eta egoera komentatu nahi genuen, beste adibide bat iruditzen zaigulako, hori, konformismo batean agian eroritzeko, ze bestei errua botatzea, besteak zure gaitz guztien kulpable bihurtzeak, nola baiteko komodidade hori ematen digu, ez? Eta gure ekintzak benetan aztertzea ekiditen du, eta ea gu benetan gauzak ondo egiten ari garen, edo euneko eunean ari garen, edo lanik gabe geratu bagara, zergatik geratu garen, beti bestei kulpa bota ezkero, lasai geratzen gara, ez? Lasai egiten dugu. Eta mediokridadearen edo konformismo horren lehen pausoa agian hori da. Bestei errua bota, eta errua haiek diete, eta haiek soluzionatu beharko dute gauza hau. Nik ez daukat ezer gehiago egiteko. Bai, jende askon jarrera izatea hori, eta nik oain hemen nire postura garbia azaldu nahi, eta nik aktivista eta olako kolektiboan aurkana hola esan nahi dut hemen denan aurren, publikoki, ze
Gauzak garbi. Orokorren, bueno, Kartak mahai gauzak gainean. orokor, gero, aktivistetako baten batek ere arrazoia izango du berean, seguraski, eta bai, arrazoia izango du, baino, ez zait iritzen jarrera egokia hori danik, eta orokorren behintzat ez zaizkit aktivista hauek inondik inora gustatzen, ze zuk esate zenunagatik. Azkenean, kaleratua izan bada, edo lanik ez badago, orain kasu honetan, kulturan, lanik ez dagoela, eta ez dakiz, eta laguntza behar dituztela, eta, eske, hor Nei ere, horrek askotan, grazia bai handia izan. egiten, eta aurrekon telebistan ikusten nuen reportaje bat, eta zientzia, arte zientziak edo egin zituen neska bat atera zen hizketan, eta bueno, nola berak Bartzelonen ikasi zuen, eta hango unibertsitatean ikasten aritu zen, eta kontatzen zuen, kakotxartean ikasten, ez? Kiston bizitza bota zuela, eta 4 urte ikaragarri pasa zituela Bartzelonan. Eta behar bada hemendik urte batzutara ikusiko dugu pertsona hau bera, gobernuak arteari lagundu edo kulturari lagundu behar diola eskatuz, eta berari laguntzeko bere ogibidea aurrera eramaten. Eta benetan jarrera oso kontrajarria iruditu zitzaidan. Bai, eta hola, orokortu denik, baina eske aktivista asko izaten dira. Nik oain 3 bat asteko podcasten baten aipatu, nola ezagun bat, edo, ezagun baten lagun batek, okupa bezala bizi nahi izan zuen, eta ez dakize, eta gero behar lanik etzun egiten, eta erki jutezan manifestazioa kejatzea, eta behar bitarte, okupatuta bizi zen, besteren baten etxe izango zen etxe batean, eta behar lanik egin gabe, eta alde hortatik, mediokria edo itzait bate gustatzen, ez? Nik lehenengo lana ingo nuke, ni nerean zentratu lana egin, eta gero kejatu burua hobetu, ez? nagusiak gaizki Bestei tratatze exijitu aurretik? Noski baietz, eta nik, leheno, korrikata nahiko serio ibiltzen nintzenan eta askotan konparatzen nun, bizitzako edo zein egoera korrikakoakin, eta... Kirola ispilu bada, bai. Bai, erabat, eta ni beti izan naiz sakrifizioan eskolakoa eta lana gogorritean. Eskola rusa. Nik uste baietz behintzat. Orokorren bizitzako gauza gehienetan behintzat, naiz eta segun nire bizitzako zenbait etapatan, igual ez dut sakrifizioi arlo guztitara eraman, igual ikasketetan ere pare bat urtetan igual deszentratuta egon naiz, baina, edadearen gauzak iritsi zaizkit, eta Bide honera etorri gera. Hoi da, nik uste sakrifizioan filosofia horrekin nahola, eta ez dakit, nahi iritsi zaitoi klabe badala mediokriade hortan ez erortzeko, sakrifizioan filosofia hori ez badaukazu, askotan aztezea kanpoa behi da, kulpa honi botaz edo besteari botaz, eta azkenean mediokriade hortan eroitzezea. Eta pixka bat, gure ikuspegian alderdi kontrajarria edo kontra egiteko argudiorik nagusina izaten da igual, pixka bat individualista izan daitekela, ez? Askok esaten dute, orain arte ere lortu ditugun gauzak gizarte moduan, bere garaian borrokatu ez balitz, ez liratekela lortuko, eta zure burua hobetzeak ez duela kentzen ez denik protestatu behar. Baina nik uste dut gaur egun, zuk esan bezala kirol nazional bihurtu dela inbiria eta protestatzea eta kejatzea, eta ez dugula gure burua hobetzeko ezer egiten, guk babak eltzetik guk gero honek ateratzeko ezer egiten, eta dena zentratzen dugula protesta gutxian, eta ea zeurutik zerbait eroritzen zaigun, ez dakit. Eta hortan, askok esaten dutenen, gauza protestatuz eta lortzen direla, esate baute zerbaitegatik izango da, eta historian zer egon dira, grebak funtzionatu dutenak, eta greba hauen kuriosoa da, hori esaten dutenak, ez dakit, historian zehar asko bizigabekoak direla. Nik zaharragoengatik entzun dudana bentsat, iklana egintzak eta txoakeriak utzi. Nik adibidez, etxean da, familia gilo entzun dutena, igual, greban, amak esan da edo, nola jostunen lantegi baten hiltzian ez dakizen bat emakume eta
Eta hortik aurrera langileen egun hortan finkatu zen, ez da, hoi aspaldi izan zen, duela, ez da, egun urte hola izango zian, eta amak esate dit, greba horre funtzionatu zula, ez dakize, eta hola, baina bai, ideia ondo iruditzen zaio, baina gero beak, ez da aktivista betakoa, esan nahi zut, bai, konpartitzeute, funtzionatu dezakela horrelako greba batu, baina gero ez dira ateatzen. Ez dira egun guztia kanpora behira hitzen eta Hori da, ez eta bere lanago egiteute. atera ezkero ere, bazioze importantearen alde borrokatzeko, eta ez egunero honen kulpa da edo bestearen kulpa da, ez, nik nire lana egiten dut, eta benetan zeozerk, edo, pentsatzen badet zeozer gaizkia egiten ari direla goikoak edo boterunak orduan ateratzen, ez hemen egunero, protesta eta txorakerietan sartuta. Bai, eske azkenen nik uste hor sartzei diala azkenen, bai, aktivistan gai atera eta hauekin jarraituz, sartzen dira bukle baten jai atera ezina dela, azkenen beraien bizitzeko estilo bilakatzen da. Ze kejatzeko aitzakia beti izango dute, beti ongo da zerbait gustatuko etzaiena, eta hortaz, oain COVID-an asuntoa bukatuko balitz, lasai egon hauek haragiaren zerbaitekin edo jarraituko luketela. Eta bazpare ez nieke gomendatuko nire gaurko azkaria ikustera, Asaldatuko lirateke. Bai, pixka, bai, eta horrela izango nuke keja eta nahiko protesta. Bai, azkenean hori da, kejatze hutsagatik, eta benetan, erderaz esaten den bezala, balones fuera, ez? Nere zoritxar guztia goiti dator, eta nik ez daukat ezerren errurik. Neri ez dakit pentsatzen dute norbaitek zeozer zor diela edo horrelakoren bat, eta benetan besteek sostengatu beharko dutela behaien bizi maila, eta nik uste hortan oso deskuidatuta dagoela jende asko. Nik hoi erlazionatzet, jarrera aktivista hau eta pertsona hauek lotzen ditut, batxiller inguruko mailatik hasi eta nerabezaroarekin lotzen ditut, baina eske gero, triste iruditzen zaitena da jendea edadean aurrea dikoela eta hoendikan hola jarraitzen dula eta ez dakit pixkat pentsatzeko era inmadura iruditzen zait eta apena pixkat ematen dit jendea atik oain 35, 40 urte dituztenak eta hoendikan aktivista jarrera horrekin ari direnak, batetik eta bestetik kejaka eta beraiek ezer txukuna eraiki gabe beraien bizitzan. Bai, eta pixkat bizitzan hori, ala deriba bezala, ez? Hori bizitza datorren bezala onartuz, eta pixkat hori plan bat egin gabe, edo hori proiektu bat gabe, datorren bezala dator, eta problema bat ditut, goikoek soluzionatuko dizkiate. Hor komentatzen dizun, batzuk jartzen duten kontrako ikuspegitik jartzen duten argudiotako bat, bere garaian borrokatu gabe, zenbait gauza ez zirela lortuko. Beste honen aurkako iritzia dutenak ere badira, eta esaten dutenak, guk lortu ditugun hainbat eskubide, adibidez egunean 8 ordu lan egitea, ez dela etorri borrokagatik. Etorri dela aurrerapen teknologikoengatik, hau da, guk historian zehar nahi adina borrokatu bagendu ere teknologiak eta gaur egun ditugun aurrerapenek ez baligute tarterik utziko edo ez baligute posible egingo 8 ordu lan egitea, munduko protesta guztiak eginda ere, ez genituzkela 8 ordu egingo eta gehiago egin beharko genituzkela bizi izateko eta aurrera ateratzeko. Eta benetan, eskubide horiek lortzearen arrazoia aurrerapen teknologikoak eta industrializazioa bera izan direla. Ez dakit horren aldekoa zaren edo zer iritzi duzun horri buruz? Hola esate bat duzun nik uste, ez azkenen lanari zuzenki... Hoi da, gogoeta egin da, azkenen lanari zuzenki lotuta dauden faktoreak, teknologia kasu edo ez dakite besteren bat badagoen tartean, baina teknologia lanari zuzenki eragiten dion faktoretako bat, eta
horrek izan dezake, izan daiteke hori arrazoi bat, gizakiak lana, eguneko lan orduak 10 ordutik 8 ordutara jaisteko gutxienez, eta protestak, bueno, igual jarrera aldaketan bizkat lagunduko luke, baino benetan lana 10 ordutik 8 ordura hori ahalbidetu jaistea dena, ahalbidetzen dizuna, bai. teknologiaren aurrerapena izango da, seguraski. Bai, hortan arrazoi guztia. Ni ere ikuspegi hortakoa naiz, pixka bat hau ere esan dezakete, pixka bat individualista dela, bueno, ez dakit iruditzen zait logikoa dela, ze munduko protesta guztiak egin da ere ikusten dugu, protesta gehiena egiten dutenak aurrak badira, gurasoak benetan ez badu nahi, igual diola zema protesta egin gauzak ez zirela askotan horrela lortzen eta hori ez dela bidea. Komentatu nahi nuen beste gauzetako bat zera da. Leheno esan dugu, pixkat ikuspegi individualista izan daitekeela, eta ikuspegi individualista hau beti lotu izan da ikuspegi amerikar batekin, ez? Amerikarra hori zure burua hobetu, zure buruan zentratu, besteak alde batera utzi, eta horren aldekoak izaten dira, eta hauek enpresa handiak sortu dituzten edo bizitzan nolabait arrakasta eduki duten amerikarrek beti esaten dute. Ez diola ajola zure talentuak edo zure jaiotzez dituzun doaiek, baizik eta zenbat aldiz saiatzen zaren, zenbat saiatzen zaren, eta lortzen ez duzunean edo porroten bat jasotzen duzunean, nola reakzionatzen duzun, eta horrik aurre nola egiten diozun. Ez dakit ikuspegi honen aldekoa zaren, edo... Bizitzako alor jakin batzuetan bai horren aldekoa, eta beste batzuetan esango nizuke, azkenen planteatzen duzun debateare da, pixkat aptitude eta aktitude gu da hori, ez? Ze importantzia daukan norbere talentuak edo norberak egiten duen lanak, eta esango nizuke, ez dakit, kirolera eraman da gaia, futbolean behar aptitudeak eta aktitudeak nahiko balantza duta jarriko nituzkela. Lan munduan nik aptitudearen gainetik jagerriko nuke, eta benetan garrantzitsua dena saiatzea eta izatea mentalidade bat mejoratzeko, hori azpimarratuko nuke talentuaren gainetik. Adibidez, ingeniarie batek oso ona izan daiteke, makina bat izan daiteke, ez dakit diseinatzen edo bere lanean oso ona izan daiteke, baina gero ez du jarrera hori eta ez ditu lankideekin harremantzeko doai horiek, eta ez du lanerako gogo eta grin hori, eta azkenean ez du funtzionatzen. Eta beste batek behar ez duela horrelako ingenieritza ezagutzarik, igual arrakasta handiagoa izango du, justu esate dizudan horregatik jarrera egokia duelako, egunero saiatzen delako bere lana mejoratzen, eta bar. Zenbat pertsona ikusten digun, ez? Talentuz beteta, eta ez dutelako jarrera, ambizio hori ez dutelako, edo besterik gabe alperra direlako, talentu hori ez dela ezertara iristen. Eta hau esan da, nik uste dut, ez dakit, ni behintzat pentsatzen dut, bizitzan edo konsidera dezakeguna arrakasta, edo arrakasta lortu duten pertsonak, ehuneko handi batek, sakrifizioagatik lortu dutela, eta ez talentuagatik, edo ez behintzat talentu hutsagatik. Askotan topikoa ere eman dezake, hori sakrifizioa, lana, ez etxitzea, eroritakoan berriz altxatzea, baina ni ez dakit ikusten dut benetan arrakastatsuak diren pertsonak eta bizitzan aurrera atera direnak exito batekin, eskola hontakoa direla, eta ez hori barita magika batek ukitu dituelako bakarrik. Azkenen gure ingurun ez dago inor aberats familian jaio edota ez zidana, hortaz hemen arrakasta izateko ez dago sekretuik eta lan egin behar duzu. Hemen lanik egin gabeko arrakastaik ez dago, ez lan mundun, ez kirol mundun, ez inon, ez dut uste.
Eta, debatea pixka berriz ere aktitude eta aptitudeetara ekarrita, zenbat aldiz ikusi dugu, edo zenbat aldiz esan dugu, igual, gure txikitako ikastolako klaseari buruz hitz egiten hasi, eta, hau, bizkorra guan eta guain dida, kuriosoa da. igual, guain droga munduan sartu da igual, edo Jakintzazu, bai. beste gabe, alpertuta dabil, eta ez du lan egiteri lortu, eta ez da ikasterik ere. Eta igual, 8 bat urtekin klaseko bizkorrena zen. Eta bizkorra guain ere izango da, bizkorra txikitan dena, orain ere bizkorra izango da, baina horiek, horiek potentziatzea norberaren esku dago, eta hori da benetan garrantzitsua, bizitza honetan, aptitude horiek eukitzea baino, horiek potentziatzen jakitea iruditzen zait garrantzitsua. Askotan esaten da ez, bizkorrenak izaten direla gero alperrenak, hauek bere ingenioa ere biltzen dutela, hori nolabait aldik eta esfortzu gutxien egiteko. Eta mediokridadera itzuliz, mediokridadaren beste iturrietako bat izan daiteke, hau, benetan lana egin duen pertsona bati begiratu, eta inbiria sentitzeagatik edo ez dakit zeba, esatea, honek sortea izan dik, honek familia beratxekoa degau, edo horrelako mezuak, beste behin ere, gure kontzientzia hori lasaitzeko, lasailo egiteko, eta, guk gure bizitzan egiten duguna ez kritikatzeko. Bai, eta nik uste dut izango beste deporte nazionala, gure. Bai, gizartean 80% gutxinez, duen jarrera bat iritze zait. Beste bai. Nik ez du jende ambizioarekin ikusten. Gutxi. Eske, hitzein da igual ambizioa dute, eta gero, esatea ere. Zertan egiten du lana, eta, 40 urte nijoa, eta hierro honetan sartuta, eta esate dizu, nik ez nituen zure aukerak, eta, gero pentsatzen jartzea, eta esatezu, zuk ere, igual, zure garaien nerea baino egoera okerragoa zenun, baino zure anaiak zure egoera berdinean negozioa montatu zuen, eta zuk tailer batean sartu zinen, eta langile pasadezu bizi guztia. Hor, egia esan, ambizioa izan liteke beste toki batean, agian, hori, konformatzen da 8 orduko lan batekin eta soldata batekin, baina bere ambizioa da, hortaz aparte, familiarekin denbora gehiago pasatzea edo bizitzaz gehiago disfrutatzea, hor ere dena ez da arlo ekonomikoa, ez? Bai. Baina, hor ere nik, jendean bizitza estiloak eta ikusten nahi dut, ez dakit, ambizioakin ez dakit lotu, baina. Zuk adibidez, zure ikasketeten arabera gero erabaki bat zenu oposaketa batzuk egitea, hala ere zure buruagian ambizioso konsidera dezakezu, esango zenuke, lan mundua edo soldata bat aseguratuko nuke, eta gero nire ambizioa korrika edo kirolean erakutsi, eta beste ambizio mota bat izan daiteke. Kanpotik agian ez duena ematen hainbesterakoa. Ander, errepikatzea daukezu eski ez dizut entzun, justu, isilun zaizu edo ni bentsatez dizut daitu. Komentatzen izun, hori, agian, zure ikasketengatik erabaki bat zenu gero posaketa batzuk egitea, eta hori lan finko bat izatea eta soldata finko bat, gero agian zure ambizio hori kirolean erakutsi zenezakela, eta zure burua pertsona ambizioso bezala konsideratu, eta igual kanpotik ez du ematen, hau irakasle funtzionario bat besterik ez da, baina benetan beste arlo batzuetan ambizio hori erakutsiko zenukela, ez? Bai, eta niko jarrera askotan hartu izan nun, ikasketak edo lanak edo orain ez motibatzen, eta, ingo dut zerbait, mantenduko nagoena, eta gero oso motibatuta nagonez kirolarekin, hemen jarriko eta pustua, eta, nik hemen saietuko naiz nire helburu lortzen, eta bitarten ikasketak eta eramango ditut. Hobetzeko bidea nik uste hori dela, ez? Ez dauka izan beharriek lana, kirola edo guk esaten dugun ezer, baina benetan gustatzen zaizun hortan hobetzea eta saiatzea, eta azkenean balio dizu pertsona bezala hazteko. Bai, baina hor nik balantza hartzea, balantza
egokia mantentzea oso zaila egiten zaitezen nik, beti izan naiz saiatzeko eta hazteko mentalidade hortakoa, eta azken 4-5 urtetan igual egon naiz entrenatzen, nola, eta Musean ere bai. korrika eta bizikleta. Musen asteburu enten, egia esan nahiagoko nuke ez itzein. Musen Alde batera utziko. izan ditudan erantzuna. Ados. Esaten una, kirolen, oso zentratuta egon naiz, eta beti mejoratzeko gogoz, eta bueno, ikasketetan, bai, egiten, baina gehiegi azteko gogori gabe igual, edo oso Azkenean zentratu hori da, motivazio bilatu eta hortan buruberari hartzea. Eta gero adibidez, motivazio hori, azken 2 urtetan ere igual pasazait gehiago, ikasketetara, inglesarekin topera jarri eta gero negozioa montatzera, eta guain nago topera hortan, eta orduan kirola konturatu da, jutu egin zain pixkanak gaze. Zeia zinezkoa da, biak topera mantentzea. Kirolean nahi izatea, ia profesionalen mailara ez, baina esan nahi dut, kriston sakrifizioa egitea, eta gero aldi beren... Serio entrenatu eta txorakariak alde batera utzita. Ia urtea hortara dedikatuta. Bai, eta gero aldi beren naizea, inoiz baino motivatu gozaude, zure ikasketekin eta zure lan arloarekin, eta orduan bian mantentzea nahi behintzat oso zaila egite zait, eta soziagatik jendea da profesionala kirol batean, eta ez du lanik egiten hortaz aparte, eta alderantziz, jendea dena lan egiten duna egunero 8 ordu, ez da kirolari profesionala, justu horregatik. Bai, eta garbi dagoena, hori ezin dela ambizio hori erakutsi nahi izango zenuken arlo guztietan, ze ezinezkoa da, ez dago denbora fisikorik, eta zer esanik ez, gu bezala grupetoko kanal honekin lanean arituta, ze, atzetik lana ugari dago 10.000 podcast entzuten, eta horretarako denbora ere behar izaten dugu, ez? Bai. Gustora entzuten ditugu, baina, denbora eskatzen du. Bai, nik oso gustora entzuten ditut. Nik nire denbora librea hola pasatzen dut gustona, eta suerte handia gauzea azkenan. Bai, nik ohitura daukat txiki-txikitatik irratia entzuten, eta, guain, igual irratia zuzeneko hori, kotxean bai, baina bestela podcastak entzute ditut, eta suerte handia daukau, produktiboa izaten dari dela, entzunaldi horiek gutzat, ze gero ataka ateratzen diegu, eta guk gure podcast propio egiten nahi gabain. Eta emango du, hauek beti bideoak ikusten, seriak ikusten, podcastak entzuten daude, baina azteko edo gure buruarekin erreflexioak egiteko beste iturri oso bat podcastena. Besteak beste, saio hau ere beste podcast bat entzutetik dator, gaia bertan lantzen zutelako, eta ni behintzat askotan lortu izan dudana podcastekin, buruari bueltak ematea, informazioa lortzea, beste ikuspuntu batzuk ikustaraztea, eta benetan oso aberatsa, eta askotan musika entzun beharrean horrelako podcast bat edo gustoko saio bat jarri, eta benetan aberasgarria den esperientzia. Bai, eta guain, beste podcast honi erreferentzien diozula, bukatuko eta referentzia egiten podcast honi, gomendatu nahiko nizuek ez edo nahi, eta aldekotasunak ikusten dituzuen gu eta haien artean zenik, zu pasatzen nian hauen podcasta, eta hauek entzutean esan, dia gu bezalako beste bigazte, berdinak bi bizilagun erderaz hitz egiten dutenak. Eta gomendatuko nizueke Spotifyan La Caja Fuerte jarriz gero, bi gazte izango dituzue, gure antzera, bi hasi berriak bizitzaren inguruan, hasi berriak hauek ere, eta, hauek ere bizitzaren inguruan gogoetak egiten dituzte, eta pentsatzeko pentsatzeko moduarekin bat gatozela uste dut, ni behintzat, eta entzuteko ere oso agradablea da, eta... Pena bakarra, gu bezain euskera garbian ez direla aritzen ez, hauek, kastellanoa ditugula. Hori xepena bakarra, dena ezin eskatu. Pixkat gure erdera baldatxa
ba, hobetze Hobetze aldera, aldera, hori da. zaigu gaizki etorriko hortaz, La Caja Fuerte Spotifyen jarriz, entzuteko aukera hortxe duzue. Eta hau esan da, gaurko saioan ikustet hemen utzi beharko genuke. Bueno, gaurko lehen saioa behintzat edo. Bueno, zu bakit besteren bat grabatzen ere aitu zehala, Bai, lanean beti nik aritzen gara, txerrikumea bai. laben daukatu bain, eta herri aurretik edo, labetik aldein aurretik behiratzea jumarko dut, gero tartea. Arazotxo batzuk tarteko audioa ematen du moztu egin zaigula, eta beraz hemen utziko dugu gaurko saioa. Mikelek egindako gomendio honekin agurtu nahi zaituztegu, emaiozue bistazua aipatutako podcast honi, eta gu besterik gabe agurtu egingo gara. Espero dugu gustatu izana gaurko saio hau, saio express laburxoago hau, eta besterik gabe urrungo astera arte.